Kaixo, honako bideo honetan saiatuko naiz pixkat argitzen komunikazio eta elkarlanerako tresnak nola erabiltzen ditugun eskolan, bai ikasle naiz irakasleak. Vale. Oinarrituko naiz batez ere hemen eskolan etazi erronkak egiten ditugu eta bi bide dauzkegu pixkate guztia lantzeko. Bata da, drive bitartez, hemen daukeu drive-en gu dauzkeu hemen erronka etazi guztiak eskolan dauzkeunak, eta eredu bezala hartuko dugu automoziokoa hemen, eta bertan, ja, bigarren jota maila, hemen dauzkeu ja, erronka definituta, eta hemen dauzkeu ja taldeak eginda, bale? Hemen partekatzen dugu ikasleentzako bide bat, eta irakaslentzako beste bide bat, bale? Irakasle dagokienez, dauzkegu hemen, ebaluazio tutoria, jarraipenak, eta bar, eta bar, eta bar. Bale, ikaslei dagokienez, hemen daukate, beraiek, e, elkarlanerako tresna bezala, taldeak eginda dare, eta hemen sartzen dute beraiek, bueno, dokumentazioa, planifikazioa, memoria defentsa, zenbait informazio. Vale, guzti hau biltzen dute hemen. Vale, zenbait gauza komunikatzeko erabiltzen dituzte ere bai, baina, bueno, gu komunikazio modu egokiagoat ikusten dugu kursoan, sortutako kursoan, Moodleen dauzkegun kursotan, hemen adibidez sistema osagarritan, hau, daukagu hemen sortuta, komunikazioko tresna bide bat, chat bat dana pixkate beraien arteko komunikazio modu aukera posible bat, bale? Hori erabiltzen dute askotan, bale? Beraz, bi herramienta potente hauek erabiltzen ditugu, bai elkarrenerako tresna bezala eta komunikazio tresna bezala. Vale, espero du pixka bat argitu izana. Eskerrik asko, agur.